Zaldiak eta behiak egarri bortuetan, kabalek ere beroa handietaz sufritzen dute. Idorteak azkarki jotzen du eta Garaziko mendietan ez zuten sekula olakorik ikusi. Behorlegin, nun iturri bakar bat baden, lehen aldia da ura ekarri behar dutela ziterna kamioi batean hain goizik askak betetzeko. Maloroski ikusten duzien bezala mendia triste da, agun triste. Hase ide bizi goiz urkarreun unat. 2008an hase ginen ustailen unarreaz bezala eta 100 kamion egin. Aurten hase gira ezagoizo, deia badira 22-23 kamion tiatiak unat. Guk ura karriko du, inala guzia, baina bazka, hola segitzen badu ez legit bazka nola izan den, ni beldorriz biziki afera gaizki joan den. Ura mendibeko egitik hartu eta joandinak emendatu behar dituzte egun hauetan. La contenance est 10 000 litres par voyage. Et tout dépend des journées, deux voyages, 3 voyages, suivant la chaleur, quoi. Ça arrive à 4-5, mais souvent on tourne entre 3 et 4 voyages. Ura eskasari buru egiteko Garaziko mendi elkargoak xantiera handi bat abiatu du udaberriuntan, odiak eraikitzen ari dira Behorlegiko mendia, mendiben kokatua den iturri bat ilotzeko. Xantza badugu, xilardoi ditzena maldara hartan, sursa azkar bat baita, hori bururatu gelaik konten izan gira, zenta proiektu edera da biziki, demora berian Behorlego herriare azkartzen da, eta gio segurtamen bat zartzen da hemengo kabelenako. Obren gostua 450.000 euro eskualdea, departamendua eta Europaren laguntzarekin dirustatuak, Bazkaleko eridoaki honez aldiz aterabiderik ez momentuko, euririk ezpadu egiten azleek kabalak goizago jautsi beharko dituzte menditik.